Bueno, astelena hasteko euskara izanen dugu hizpide, nola ez, hemen xaloan hauniz maite baitugu hizkuntza hau, eta gaurkoan ere, bai euskarari elkarteak antolatutako foro bat izanen dugu hemen mai gainean, mintzagai, maiatzaren 24an. Zehazki, mugaz gaindiko lan harremanak Euskal Herrian hoixen da, bai euskarari elkarteak antolatu duen foroa, eta horretaz, pixkat gehiago jakiteko, Amaia Atxukarro, elkarte honetako teknikaria denarekin, egonen gara solasean, beraz lehenik eta behin. Amaia, txaldeon eta mil esker gurean egoteagatik. Atxaldeon, mil esker. Amaia, erraten genuen, foro hau antolatu duzuela, errandunik euskara izanen dugula izpide, baina, bueno, zuek elkartean lan munduarekin ez, egiten duzue lan batez ere, eta pentsazut horrekin zer ikusi izanen duela foro honek. Baina, bueno, zuk konta iguzu, zer da foro hau? Bai, guk azkenean elkartetikan gure xedea edo bada lan munduan euskararen erabilera areagotzeko eragitea ez, eta helburu horrekin proiektu baliabide eta tresna desberdinak egiten ditugu. Horregatikan, foro honen helburua edo bada bazkenean gure lurraldean edo baditugu berezitasun batzuk ez, horietako bat da bi estatupean gaudela, eta horrek berezitasun batzuk ditu lankidetzak sustatzeko enpresa desberdinen artean. Orduan, foro honen helburua da ikustea zein baliabide dauden bi aldeetako enpresen arteko lankidetza horretan. Alde batetik ze baliabide ze diru laguntza dauden edo zein proiektu dauden hori laguntzen dutenak egiten, eta bestetik ere, esan ezun bezala, euskerak zein paper dakan lan harreman horietan, eta ze balio erantzi edo eukidezakeen lankidetza horretan. Ez dakit hau pixkatu beha saltzen alduzun, igual adibide batekin edo Amaia, ze lankidetza egoten aldire mugaz bi aldetako enpresen artean edo entitaten artean? Guk adibidez, gu ere ikastera jungo gara foro honetara, orduan lehenengo, egitaragua edo azalduko izuet, eta horrela igual hobeto ulertzen da, lehenengo euroeskualdeko kide bat etorriko da, euroeskualdeko hiritartasuna edo proiektuko arduraduna, eta beraiek, azkenean beraien lan eremua bada Nafarroa, Euskadi eta Akitania berria bada, eta orduan hor, beraiek esplikatuko dizkigute zein baliabide publiko dauden lankidetza horiek sustatzeko. Azkenean lurralde bakoitzan igual legeak ere desberdinak izan daitezke, baina badaude baliabide publiko batzuk ere laguntzen dutenak elkarlan hori garatzeko, proiektu konkretu batzuk aurrera eramateko. Bestalde, traslanekin proiektua ere aurkeztuko dugu foroan, eta traslanekin proiektua Europako diru laguntza batetik sortutako proiektu bat da, elkarte ezberdinak daude lanean bertan, eta beraien helburua da Pirinetako bi aldeetan lan mugikortasuna sustatzea. Eta horretarako, baliabide desberdinak eskaintzen dituzte ere bai. Eta gero, bi enpresa izango ditugu bertan, enpresa hauek lan egiten dute iparraldean eta baita hegoaldean ere, eta horrela ezagutuko dugu, beraien egunerokoan edo zein nola lan egiten duten, ea zaitasunak egon daitezken horretarako, eta azkenan beraien egunerokotasun horretan nola egiten duten lan mugaz bi alde hauetan. Zertaz iduritzen zaizu Amaia, dela garrantzizkoa gai hau ez dakit jorratzea, ez? Edo zergatik den beharrezkoa mugaz bi aldeko enpresak egotea, elkarlan hori egotea, edo inkluso enpresak badituena bere entitateak bi aldeetan, ez? Zergatik iduritzen zaizu hau garrantzizko kontu bat dela? Guk gure elkartean dakagu enpresarean proiektua ez, eta foro hau hemen kokatzen da, eta guk enpresarean proiektuarekin helburua da euskeraz lan egiten duten, edo lan egin nahi duten, edo euskerazko zerbitzuak dituzten enpresen arteko sarea eguntzea, eta elkarrezagutza eta elkar lana edo sustatzea. Azkenan ustegu,
garrantzitsua dela gure arteko saretze hori ez, eta gero badagola erabiltzaile bezala edo kontsumitzaile bezala gaudela jendea gustatzen zaigula euskeraz kontsumitzea eta euskarazko zerbitzuak jasotzea, eta uste dugu bueno, garrantzitsua dela euskeraz lan egiten dugun guztion arteko saretze hori indartzea, elkar laguntzeko ere eta elkar ezagutzeko bakoitzak bere lana. Bai. Ez dakit adibidea honditz egonen direna, bai, ez dakit hori badakizuen, hau da, badire enpresa honitz ez direnak nazioarteko multinazional bat badituztenak, beren kokalekoak, beren entitateak bi aldetan, ez dakit hori honditz gertatzen den zerbait den. Egia esatean ebezu ez nago ziur, uste asko agian ez direla, baina horregatik ere uste dugu garrantzitsua dela horrelako foroak sortzea elkar ezagutzeko. Agian pentsatzen dugu ez gaudela asko eta bakoitzak uste du bakarrik ari dela lan horretan ez, baina espazio hauek sortzen ditugunean ikusten da enpresa gehiago daudela, elkarte gehiago daudela, eta proiektu berriak sortu daitezke edo aukera berriak sortu daitezke elkar ezagutza honekin. Eta saretzeko aukera, zukeratzen zeren moduan, zeren onditzetan ikusten duzu batek nola egin duen, eta izu, haren arrimuan ez, ikasten direk hau zandana bat, eta horretarako ere balio duten ikuste foro hauek. Ez dakit aipatu dituzun Amaia egitaraua erraterakoan, ze hitzlari izanen ditugun, baina, bertzenaz merezi du oroitaraztea nor, ze aurpegi egonen diren hor solasean. Bai, lehenengo Euroeskualdeko hiritartasuneko proiektu arduraduna egongo da, Mari Dubizena, bestalde gero, webgunean ikusi ditzazkezu, enpresarian.eusen ikusi ditzazkezue izen guztiak eta parte hartzaile guztiak. Gero, Traslanekin proiektutikan behinat izango dugu, bera da Talaios Kooperatibakoa eta, Traslanekin proiektu aurkeztuko digu, osea, hor elkarte ezberdinak daude elkarlanean eta bera izango da aurkeztuko duna proiektua, eta gero Berlatz enpresa izango dugu eta Antola Kooperation enpresa, hor Onintza Berlatzetikan eta Pierre Antola Kooperation enpresatikan, eta beraiek solasaldi baten bitartez bakoitzaren egoera ezagutu ahal izango dugu. Ez egit xehetasunak ematen aldizkiguzun pixket, hau da, gauza praktiko hauek, noiz izanen den, non, sarrerak hartzeko nola den? Bai, izango da maiatzak 24ean, Fikoban, Irunen, 9:30 11:30 arte, eta izen ematea irekita dago, sartu zaitezkete enpresarean.eus webgunean, eta hor, hasieran ikusiko duzute mugaz gaindiko lan harremanak Euskal Herrian foroan, eta izen ematea jartzen du. Edo zer gauza bestela ere, gure webgune orokorretik idatzi, eta baita ere esango genizueke nola egin, eta animatzen dugu jendea goiz horretan gerturatzea, kafetxoa eta pastaketa ere izango ditugu, eta beraz elkar ezagutzeko aukera, eta hoxe. Hortzen aukera maiatzaren 24 goizean, Fikoban goiz bat emateko gai interesgarri honi, ez, lekua emateko, hain zuzen ere ikusten delako ez dugula haunitz ezagutza gai honen gure, ez, badire bertze batzuk, euskara nola dagoenan hemen, eta gauzoiek badakizkigu gehiago, baina gaizu, halako gaiak ez ditugu, ez, hain ongi kontrolatzen, eta hori zerbaiten seinale izanen da, segurazkire, beraz, hortzen euskarari elkartek egiten duen ekarpena, hain zuzen ere, gai hau hartzeko eta kolaborazioiek eta sustatzeko. Amaia, ez dakit zerbait garrantzitsua, geratu zaigun errangabe, bertzenaz orain da momentua? Ez hori gehien bat animatzea gerturatzea, azkenean ikasiko dugula seguru, asko, eta esan ezun bezala bagian gaia honen inguruan, ezakit asko dakigun edo ez, eta elkar ezagutzeko eta gehiago ikasteko balioko duela. Hortzen konbite horrekin, xaloatik baita ere, hemendik bidaltzen dugu konbitea horretaz gozatzeko, bertan parte hartzeko, eta, bakarrik eskerrak ematea geratzen zaigu, Amaia, mil esker gaur goizean, eta, gaur atxaldean ikusiko den, emanaldi honetan, gurean egoteagatik, Amaia, mil esker onditz. Eskerrik asko zuei, konbidateagatik.